itsasoa irailaren 30ean Garaionen egingo dugun jardunaldi edo topaketa bat da, gizarte mugimenduen, Euskal Herriko gizarte mugimenduen artekoa, eta honen helburua da egin nahi dugun trantsizio ekosozialari buruz hausnartzea. Pixkat Euskal Herriko gizarte mugimenduok zer proposatzen dugun bizi dugun krisi anizkoitzaren aurrean. Euskal Herrian baditugu zu txiki asko, badaude gizarte mugimendu asko borrokan, mugimendu feminista, zaintzagaitik, grebara doa, mugimendu ekologistan ere, azken urtean ikusi ditugu borroka ezberdinak, borroka sindikalak, zerbitzu publikoen aldez, bereziki osasungintza, egon da azken urteetan ere borroka oso fuertea. Orduan, zu guzti horiek nola bihurtu eraldaketa sozialaren aldeko itsaso bat, ez? Eta ikusten genuen konektatzen zuela karta bera den espirituarekin, sortu zenean, zela, gatoz 2008ko krisiari erantzutetik, greba orokorren ziklo oso indartsu batekin, karta sortzen dugu moduren batean eraldaketa sozialaren eta burujabetzaren alde programa amankomun bat jorratzeko, horrek izan du bere ibilbidea, eta momentu honetan non galdera asko dauden sobre nora doan mundua, nora doan Euskal Herria eta zenolako gizartean bizi nahi dugun, eragile sozial eta sindikalok badaukagu zer esana, esaten dugu eremu askotan, esan ezagun elkarrekin, izateko itsaso eta eragiteko gehiago. Topaketaren egiturak 4 bloke bezala dauzka, hasiko dugu mahai-inguru batekin, mahai-inguru horretako galdera nagusia da, zein eduki trantsizio ekosozialerako eta zein aliantza edo aliantzak nola. Denok hitz egiten dugu aliantza sozio-sindikales, baina pixkat ekarri nahi ditugu esperientzia batzuk hori jorratu dutenak. Mahai-inguru horretan 3 eragile hartuko dute parte, alde batetik bizitzak erdigunera koordinadorak, pixkat egiten ari direlako ibilbide bat zaintza eskubide unibertsalaren alde eta zehazki azaroaren 30ko greba feminista orokorrarekin. Bestetik etxaldeko emakumeek ere parte hartuko dute, pixkat ere elikadura burujabetzaren eremuan eta ere jorratzen dituztelako aliantzak, eta azkenik eskubide sozialen kartako kide bat ere egongo da, pixkat ibilbidea marrazteko. Orduan, proposatu genituen 6 bloke horiek dira planeta bizia eta bizigarria guztiontzat, bigarrena bizitzak erdigunean, hirugarrena da lanak, bai enplegua, bai zaintza lanak eta ondasuna banatzea, laugarrena litzateke burujabetzak, bosgarrena eskubide guztiak pertsona guztientzat, eta azkena izan zen trantsizio demokratikoa eta sozialki justua. Gero, gerrari ezen inguruan antolatzen ziren mugimendu batzuek 7. ardatz bat proposatu zuten, eta sartu dugu, dela, gero eta gatazka gehiago dituen mundu batean, gerraren kontrako posizionamendu bat defendatu beharko lukela trantsizio horrek. Hori da, eztabaidara eramango dugun, eta goizean hori eztabaidatuko dugu lantaldeetan. Bazkaltzeko aukera edukiko dugu gero, eta arratzaldean bizati, pixkat ekintzara jauzi egiteko. Lehenengo tailer ezberdinak izango ditugu, mugimendu ezberdinek hitz egingo duten euren borrokaz, eta egongo den aukera trukatzeko. Momentu ziru ditugu konfirmatuta, baina aukera egon daiteke bat gehiago egoteko, dira emakumeen mundu martxak ekarriko ditu Uruguai eta Argentinako kide batzuk eta Hernaniko kidekin batera zaintza ekosistemen inguruko tailer bat egingo du. Gero osasun plataformak ere planteatzen ari dira osasungintza publikoaren inguruko dinamika bat, eta pensionisten mugimendua ere 1080 gutxieneko pentsioa pixkat aurrera ematen diren borroken inguruko tailerra. Eta eguneko azken momentua izango litzateke, argazki guzti hau eukita, zer egin nahi dugu elkarrekin. Eta pixkat egingo dugu ideien ekaitza formatuan, egon dadila presente bakoitzak duen agenda, eta egon daitezela presente bakoitza dituen ideiak elkarrekin egin ahal eta nahi dugunaz. Orduan, hor lehenengo dena mahai gainean jartze bat, metodologia baten bidez, ondorengo eztabaida ahalbidetzeko ziurrenik, egunean bertan ez gara aterako handik aldarrikapen taula itxi batekin eta ekintza plan itxi batekin. Baina behintzat balio dezala ikusteko non gauden eta zeren gainean egin nahi dugun lan horretan aritu nahi dugunak.
Eguneko azken ariketak pixkat referentzia egin nahi dio ere hori zehazteari, osea, zeri buruz egin nahi dugun eta nola. Orduan zentzu horretan ez dago itxia. Bai kartaren koordinadoran egin beharko dugula ekimenaren balorazioa eta karta bezala nola eman ahal diogun jarraipena horri, ze espazio horretatik proposatu da ekimena, baina ideia bai da apur bat ekimena ez dela bakarrik kartarena, osea hor beste kolektibo eta aliantza espazio batzuk egongo dira pensionistak, egongo mugimendu feminista, eta bertan eztabaidatzen dena komuna da, orduan adostu beharko dugu bertan ze aukera dagoen horri bide emateko. Badaude gauza batzuk agendan, mugimendu pensionistak baditu mobilizazio batzuk, mugimendu feminista dauka greba, orduan, lehenengo urrats logikoa edo naturala izan liteke, mobilizazio horietan, non ja moduren batean edo bestean denok parte hartuko dugun, ze sentitzen garen interpelatu, horri buruz hitz egitea, baina, ideia litzateke ere, hortik harago, ea zer gertatzea nahi dugun, eztabaidatzea, eta ez da aramagu zentzu horretan proposamen itxi bat.